Azkuna zentroa alondega Bilbaok ongi etorria ematen dizue gutun zuria Bilbao letren nazioarteko jaialdira. Ondoren las palabras el cuerpo, la memoria, sola saldia izango da, Juan Mayorga bebeka gutun zuria Bilbao bimila togeita saria eta antzerkigilea, Pedro Barea kazetaria antzerkari kritikaria eta EHUko katedraduna, eta Patxi Lanzeros filosofian doktorea eta Teustuko Unibertsitateko irakaslearen artean. Topaketa honetan, Juan Maiorgaren obraren inguruan hitz egingo dute. Bertan, parte hartzen duen, eragiten duen eta pentsatzera eta antzestera gonbidatzen duen antzerki bat proposatzen du. Eszena tokiaren mugak gainditzen dituen antzerki bat. Mesedez, itzali telefono mugikorrak eta gozatu elkarezketaz. Azkuna zentroa alondiga Bilbao, osdala bienvenida a Gutuntzuria Bilbao, Festival Internacional de las Letras. A continuación tendrá lugar la conversación titulada Las Palabras, el Cuerpo, la Memoria, entre Juan Mayorga, premio BBK Gutunzuría Bilbao 2024 y dramaturgo, Pedro Barea, periodista, crítico teatral y catedrático de la UPV-EHU, y Pachi Lanceros, doctor en filosofía y profesor en la Universidad de Deusto. En este encuentro conversarán en torno a la obra de Juan Mayorga, donde propone un teatro que interviene, provoca, invita a pensar y a actuar. Un teatro que trasciende, por tanto, los límites del escenario. Por favor, es el momento de apagar los teléfonos móviles y disfrutar de la conversación. Azcuna Centro Alondiga Bilbao welcomes you to Gutunzuría Bilbao International Literature Festival. Now we present the conversation: Las palabras, el cuerpo, la memoria. Between Juan Mayorga, BBK Gutunzuría Bilbao 2024 Award Winner and Playwright, Pedro Barea, Journalist, Theater Critic and Professor at the University of the Basque Country, And Pachi Lanceros, doctor of philosophy and professor at the University of Deusto. In this meeting, they will talk about the work of Juan Mayorga, where he proposes a theater that intervenes, provokes, and invites one to think and to act. A theater that transcends the limits of the stage. Please, it's time to turn off your mobile phones and enjoy the conversation. Gracias. Eh no. Eskerrikasko. ikusten baina badakit hor zaudetela. Ezkertzen dizuet guztioi arratzalde honetan gurekin egoteagatik. Orain bai ikusten BBK gutun un zuria sariaren epai mailak. Sarihau emandit eta biotze ez eskertzen dut eta zarian eh, makila hau dakar, eta zuek, segurazki, nik baino askoz gehiago dakizue, hau zer den. Niretzat, benetan, eh, oso emozionantea da eramatea, eta zuekin partekatzen dut, ezkerrik asko. ¿Quién, ¿Quién tiene? Norke eh, Daukeitza? Eh, jaun Chit. Bueno, eh, ilustrísimo, excelentísimo. Nola de tú, Esta vez se negóngara. congara. san. Esta aquí en donde Da torren y adjetivo ori. bakarrik izango dizuet, eta interesatzen bazaizue eta barkatu hau noiz baita entzun baduzue. Etxean jakintzenean autatua izan nintzela Espainiako Akademiako kide eta tokatzen zitzaidan aulkia M letrari dagokiona dela eta nire alabarrakelen laguneek, orduan txikia zen, orduan pentsatu zuten ni M letra dun hitz eta zarduratu behar nuela mendrugo madre edo, bueno, beste itxusia gore madre. eta gero argitaratu, argitu behar izanien Ba, ez, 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 bueno, agin, ba nio lan gutxiago egin beharko zukelako. Ez, akademian egoteak posten hau, eta gustatzen zait, oztogunetako bileretara joatea, batez ere bilera horien helenengo zatira, iztegi zientifikoko, teknikoko batzordea baita, eta nik hor asko ikasten dut nire ekiden gatendik, eta zaiatzen ez noiz bat, itzen bat maiganean jartzen, ezate baterako lortu nuen, definitu zedila, Masa madre, zegoen, buen. Bueno, son ambulo bat bezalaren, aizizketan, ez zaitu uste ikusten. Baina, badakizue ez forma komplexua deitzen zaiola, itz bat baino gehiago duen izena, eta e, esan nahien batuketa den e, emaitza definizio osoa ez denean. Orduan, maza madre hitzarekin, bueno, ba, definizio bat proposatzen duzunean, ba, etzara hain sentitzen. Eta hor gaude, e, norbaiteki e iristen badu zuzendu zuzen du beharreko definizioak edo definizioa merezi duten, eta ez daukaten hitzak daudela, Eh, uste baldin badute alonde, al, alonde giko lagunen bidez eh, pasatu bai, bueno, gero iradokiko dizut seguru hemen badaguela baten bat eh, itzen bate proposatzeko de masa madre den, aiak oso bitziak diratu darek egabe bueno, hemen biltzen gaituena Ba, zuk sari hau jaso izana, da arrazoia merezitako saria da, dudarik gabe jaso dituzun guztiak bezala, akademiko izatearen baldintza, ez da, daukazun estatuto bakarra, baina, bai, esan duzu zerbait, bueno, ba, pozik arro sentitzen zarela, zerbait definitzea lortzen duzunean badirudi, itzaren bidez definitzea gainera lan refleksiko eh, zorrotz baten bidez hitzaren bidez eta hitza definitzearen bidez bueno hori da zure egitekoa azpalditik eta guzti dut zure antzerkia zure antzerkiaren ezaugarria hori dela hitza etengabe lantzenen duela Eta topaketa honi eman dioten izenburua eta uste dut egokia dela las palabras, el cuerpo, la memoria, du izenburua. Zer da zuretzat hitza? Zure antzerkian, hain protagonismo handia daukan hitza eta hitza materia da. Zeinarekin sortzen duzun, sortzen dituzun egoerak, eszenak eta bar, berean espazio horretan bertan observatutako arrazoia da, zuietua, obietua da zure antzo, antze, antzerkian, hitza. Bai, eskerrik asko, patzi zure hitzen gatik, eta Patzi pedrori asko eskertzen dietemen hemen nirekin egotea, ze Fernando proposatu zidanean, londegira etortzea eta elkarrizketa bat edukitzea, ba, eta Pedroren izenak proposatu nituen, eta mm, asko eskertzen dut hemen irekin egotea. Zenbait gauza ez hasiko aziko nahi, ze? Bueno, mm, merezidin muen zariat, hortik aziko nahi, ze? benetan ezaten dizuet, eta errepikatzen dut, uste dut, ezari ematen zaizula, ez egiten duzunagatik, baizik egingo duzuna espero dutenagatik, orduan espero dut, ezari hau izatea. Ni idazle gain baloratu bat sentitzen naiz, amairu urtekin idazketa batean bederatzi bat nire ikastetxean jarri zidatenetik eta egiten dudanari buruzko zalantza asko dauzkat, baina uste dut, ezken atokira dara madana hain zuzen dela definitua izatera erresistitzen dena. E, alegia, zerbaitentzako definiziorik aurkitzen ez dudanean, ezken eramaten duze definitzea lortuko banu, bazebet eta geratuko nintzateke praktikatzen dudan antzerkiak lau indar dauzka ekintza emozioa, poesia eta pentsamentua. Ea maite dudan antzerkiak, maite minduen, nire nera bezaroan maite ninduen antzerkia eta oraindik interesatzen zaida, ekintza, Ez, eta beste hiru elementutaz osetua dago. Ekintza dezio batek mugitzen duena. Nik ezakizuek nortzuk zareten, baina badako zerbait, badaki zerbait zue guzti biburuz. Ba, be, osan, beteko den zerbait deseo dizuela, eta deseo horrek bultzatzen zaituzte aurrera jarraitzera, eta horiek dira interesatzen zaizkidanak, ezken toki batean partekatze interesatzen zaizkidanak. Emozio eduki dezala nire antzerkiak hori nahi dut, horrek lotzen gaituelako, gertuko bezala sentitu arazten zaituzte dituztenak nirekiko uste dut antzerkiak poesia eduki behar duela e, e, eta pentsamentu eduki behar du. Ez pentsamentu motorra delako, baizik e, pentsatu araziko, e, pentsatu arazi behar duelako, zeren obra batean garrantzitsuenak ez dira egilearen ideiak, baizik e, jasotzen dituen haren ideiak eta esplikatzeko kontatuko dizkizuez gauza pare bat zerbaitetarako balioko dizuelakoan. Eta, bueno, IES egiten duela ikusten bat makilarekin eh, ematen didazue. Lengoan, Beatriz Alabak, Kampoan, inge Londresen dago ikasten, eta arte alorrean lan egiten du, eta bera igandetan, Tokio batera joaten da, han kuota bat ordaintzen du, eta manejatu ditzake zenbait makina eta horiekin e, zura lantzen du. Eta ikusi zuen e, Nibaino ni baino pertsona gaztexago bat lanean ari zena, zurarekin lanean ari zen, eta pentsatu zen artista bat izango da, sortzaile bat, eta ez zen gizon bat italiarra, bere semearentzat, italian bizi den bere semearentzat, E, hostailuak eraikitzen ari zen. Hau da, gizon bat, e, e, bueno, e, bere zemearen zat, italian biziren zemearen zat, e, hostailuak egiten ari da. Eta orduan esaten dut, e, hor badako, zerbait provokatzen hauena. Eta hain zuzen definitu ezin dudana, ezin dut itxi, ezin dut mugatu. Eta hain zuzen, ezen atokiak aukera emango lidake, ba, emozioak partekatzeko, ikusteko, horre mugimenduan zen dezio dauden, eta behar bada pentsarazteko eta lengoan, egun batean, abilan nengoela, ezagutu nuen neska bat, eta interesgarria iruditzen za eta hau kontatzea hau ezalako jaialdi batean. Ezagutu nuen neska bat, bueno, andra gazte bat, biblioteka ibiltari batean lana egiten duena herri zerri joaten da, hilabete bakoitzean herri batera iristen dira, eta bueno, autobus gidaria eta bera joaten da hilan behin joaten dira, Itzal, itzultzen itzultzen dizkiote liburuak beste batzuk mailegatzen ditu, eta esan zidan badagoela, herri bateko gizon bat bet, beraz maitemindu dena eta eskontzea eskatu dio. E, Baina berak ez duela nahi eta pentsatu nuen. Hau bai gauza arregarria nola bukatuko dau. Eta orduan pentsatzen dut, ba, nola ezin dudan, definitu, ba mm, unkitu egiten nau, eraman egiten nau, eta lehenkoen ezin izan, ezin izan banuen hemen egoterik izan, makila jasotzeko, ba, enzaiatzen nengoen, Jose Zakristan, Ana Marzoa, Zaira Montez eta Ignacio Jimenezekin, enzaiu batean geunden, la kolekzion izen buruko ekintza obra bat, eta egin zuzen, egun batean entzunien elkarrizketa bat biagureri, eta batek esaten zuen, logikoa da, daukagun adina edukita eta zen mealabarik eduki gabe, gure bildumaren destinoaz jendeak egaldetzea eta pentsatu nuen. Hemen obra bat etago. Bueno, bilduma baten inguruan, bikote bat, bikote batek batu du, banatu du, eta erizten dira azkeneko egunak eta zer egiten duzu bilduma horrekin. Eta definitu hori, ezin dudan hori ere, ba, eskena tokira daramatu. Eta noski hor hitzak funtseskoak dira eta baita itzen mugak ere lengoan hain zuzen ensaio batean sakrizanekin lanean papatean adostu genuen zena erabaki hor bat hain zuzen keinu batekin itxi behar gezela. zela bere izaeran eta zehaztasun gabezian baita ere nekez iritziko litzatekeela, hitz bakar bat ere, iritziko litzateken tokira. E, antzerkia da toki bat, zeinak harreman intimoa daukan izaerekin eta azalduko dut, antzerkia arte bat da, non? ikusi eta esaten denaren arteko bide gurutze bat da ikusleak bildu egiten dira, eta oso toki desberdinetatik etorri eta adosten dute, onartzen dute implizitoki, beraien begiradak eta belarriak ezken batean biltzea. Eta gertatzen da, ezken horretan itzak entzuten ditugula eta itz horiek, eta nik uste dut antzerkia utopiaren eta kritikaren artea dela. eta uste dut, hau, egia dela hitzari dagokionez. Antzerkiak erabiltzen dugun hitza aztertzeko baimena almena ematen digu, eta aukera eman algo liguke eskandalizatzeko hitzak nola erabiltzen ditugun eta hitzek nola erabiltzen gaituzten ikusita, baina antzerkiak hizkuntzaren eta hitzaren nostalgia eta inbidia eragiten digu. Kalderon lorka entzuten dudanean hori sentitzen dut nik. Irudi batek mila hitz baino gehiago balio dute, esaten duenean batek esaten diot bai, ala da, baina lorkaren hitza denean bai. Bai, baina hasi zara e, zuzentze e, libretatxo batekin, non idazten dituzun gauzak, eta reikia edizioa largoita malaukoa uste dut, modu batera ikusten duzu eta reikia urrengo urtean argitaratuta beste erabatera azaltzen da, hor aldaketak daude nik badaukat mm, ordenagailuan mekanografiatutako testua, el kritikorena, mm, zizupera si kantar mezalbaria, bueno, eta or, erraza da ordenagailuarekin kontatzea, ordu bete amar, minutu irauten duen horretan, nola saltzen den silenzio eh, akotazioa zeren hitza funtsezkoa baldin bada, bueno, berrogeita amar, berrogeita amaika silenzio zaude eh, nola eragiten du zuzendariak egilean, hori da eh, aurkeztu nahi nizun ideia bai rei idazketa zitzegin duzu eta egia da nik ber idazten dudala zarri edo bezan esango nuke nire testuak etengabe daudela etengabeko errebizioan daudela eta batzuetan bat uh, arritu egiten denean edo honen gainean galdetzen didanean esaten dut berri idazketa idazketa urrekoa dela eta hau ez geldokeria bat idazle batek iz bat idatzi duenean a, idazle batek esaldi bat idatzi duenean bere buruan hiru baztertu ditu ez dut uste e, idazketaren lehen e, ekintza bat dagoen ni orain e, behar idazten ari naiz eta idazten dut ba oinez noanean korrika noanean alegia uste dut berri idazketa idazketa aurrekoa dela baina antzerkia e, arte dialektiko baten da eta Euripidesen Hipolito e, orain e, e, irakurtzen duguna ez da berak id, berri zuena eta publikoak etzuela ongi hartu eta berak asamblearren arnazketan zerbait sentitu zuen pieza berri eraman zuenak eta hamleten bertzio desberdinak eta labide zuen ere berridatziak idatziak Ni etengabeko burrukan nago nire testoekin zeren azkenean denbora bera baita testuak berri idazten dituena denborak azpimarratu egiten du, ezabatu egiten du, denborak ezaten dizu ustez interesgarria zena, eh, kez duela orain eh, inolako esan nahirik edo alderantziz, esaldi batek de bat desengrasatu egin behar dela edo edo odoluztu behar dela zabaldu egin behar dela eta testuarekiko burrukaren esperientzia honetan bai hori nere zena zuzendaritzan oso garrantzitsua da 2012an jarrenduan esenan lehenengo aldiz la legua en pedazos obra nire zuzendaritzapean eta la vida eh, Teresa de Jesusen obran oinarri duta egin nuen. Eta esaten duzunaren adibide bada, bigarren aldiz zenaratu dudanean, erabat aldatu, aldatzez gainera espazio guztia, zer lehenago mai batekin lan egiten genuen. La lenguan pedazos, lehenengo aldiz antzestu genuen, mai bat geneukan, enpresa eskandinago baten mai bat, eta berriz ezen nuenean ba lehenengo produzioa apala zen, baina bigarrenean ez geneukan ezer e, bi autoreak eta ni eta orduan esan genuen baina non gerdeko gordeko dugu maia maiarekin egiten ez bat dugu non gordeko dugu maia e, non baitean funtzio bat egiten dugu, eta gero maian nork dara maitzen hain erraza. Eta erabaki genuen, amairu aulki desberdinekin e, representatzea prioraren eta beste amabi aulki. Eta beraz, funtzioa egitera joaten ginean, amairu aulki eskatzen ditugu aldela desberdinak. Eta hori da gure esenografia. Eta hori da, bakarriken gure borondatearekin, goaz eta maletatxo batekin. Dandole bu... Ba, testu horrekin bueltaka bilen, eta agun batean, Pabloren gutuna, tel, tel egin egindako gutuna, e, aurkitu nuen eta zaten du, orain ispiluan ikusten dugu, baina guren batean aurrez aurre ikusiko dugu. Segur askizuk, egin duzu, goetaren bat, patxi, hau inkizidoreak esan beharko zuen, eta horregatik, bakarrizketa bat sortu nuen testu horretan oinarrituta. Alegia, piezak zuzentzen balin badira, hori ez, eta perfekzionismoa daukadalako, baizik eta pertsonaiek zurekin bizi direlako, zure baitan daude eta esaten duzu, bueno, keinu haue egin liteke hitz honekin eta bar. Orduan, autore batentzat zure testuarekin lan egin alizatea entzaio areto batean, benetan esperintza zoragarria garria da. Nirezat ala izan da egin dituan lan guztietan. Eta orain ere bai. Eta lan horretan funtsezkoena aktore jantzutea da. Aktorek ezagutzen dituztelako zure personaiak. Ez behar badazuk baino hobeto baina bai beste modu batean eta galetzen dizkizutain bat gauza bi esaldi nola elkartu, zergatik esaten duen hau orain, eo, zergatik egiten duen hau orain, eta e, aktoren resistentziak oso baliotsuak dira. Gerta diteken honena da aktore batek esate behira hau ez dut ondu ulertzen, edo hau honekin ez nago soa dos, edo ilogikoa iruditzen zait. Bi gauza, bueno. norbaitek zuzentzun dena zure lan bat, zer gertatzen da. Zuia, bi edo iru pelikula egin dituzu, ez? Eta beste batek zuzentzen du zure testu bat begira norbaitek zuzentzen duenean nire testu bat ba erretiratu behar daukat zentzu batean da, ulertu behar dut hori pertsona horren sor dela eta nik ezin dudala erabaki eh, hori egokia den ez Ba dira ezzen batzuk, adibidez e, e, azkenengo lan batzuk, Andres Limarenak adibidez. eta benetan nik egingo nituzkenak baino askoz ere hobeak dira. Eta nik beti esaten dut, testu batek badekela gauza batzuk autoreak berak ez dakizkienak. Obra batek badakizki gauza asko autoreak berak ez dakizkienak. Eta beste personaren batek bere beste jarrera batetik aurkitu hitzakezuk ez dakizkizun gauzak. Nik igusten dudanean nire lan baten ez zen aratzea, bazken gauza egiten dudana edo nahi dudana epaitzea lan hori bazuetan zuzendariek zure laguntza askatzen didate eta e, bueno, hor balin banago e, lantalde horretako kide bat gehiago esterik ez nahi, zer ez dut izan nahi nik sorte handia eduki dut, bi sortzaile ezagutu ditut, Mas Watson eta Paula Ortiz eta haiek ikusi ikus dituzte nire lanak, egin dute zinea eta eraman dute beste lenguaia batera baina baita beraien mondura hurbildu dute eta nik benetan asko eskertzen diet. Zuk izan duzu, Pauloren gutunarena eta, bueno, inkizidorearen hitzak, horrezko gizaldiko obra horretan, baina bat tabatgarra mendean zure. Obran nahi asko dauzkazu, badira egoerak, baina badago jolaz testu aurreko bat nola bidez da. Eta espero duzu aurreti asko testu batekin egitea dialogo bat. Berro da, junger aurkitzen duzu, general bat Orduan, badago hitz bat hitzaren gainean galdera da zuk hor zer bilatzen duzu. Bueno, bilduman per momentu batean pertsonaia batek, hektorrek Jose Sakristanek e, eh, du, du. Sanberra daukat lan hau nik neuk irakurri nuela, abilesen, bost uh, aulki zeuden batakotatza jarrena, eta beste lau, lau pertsonaienak ziren. Talako batean txalo bat uh, lortu nuen, irakurri nuenean irakurtzen ari nintzen pertsonaia Jose Sacristánek interpretatuko zuela, jende asko garrantzuen eskerrak, eta momentu batean pertsonaia horrek esaten du esaten du. Bilduma batean garrantzitsuena da Garrantzitsuena jabetza da munduaren jabetza ez gauzen jabetza munduaren jabetza baizik hau da egitea bilduma bat mundua galtzeko zorian balego bezala, beraz, mundua salbatu behar da, arka bat balitz bezala, eta alako momentu batean behar da, uko egin behar diozu pieza bati, bilduma delako ajola duena, garrantzitsua da pieza bakoitza baino, batuketa da garrantzitsua eta pertsona jorrek alako batean dio, idazle batek antzeko zerbait behar duela bizi. Batzuetan ezabatu behar duela bere esaldirik onena. Eta bilduma libur bat bezalakoa da. Beste norbaiten esaldiekin idatzitakoa. Edo beste batzuek idatzi uste dituzten esaldiekin egindakoa. Edo zein testutan dago beste norbaitena den testua eta autore guztiek dauka, dauzkate beste autore batzuen oi hartzunak irakurri dituzulako hainbat jende, intertestualitatea edo testu arteko tasuna deitu den hori, etengabe aurkitzen duzu, etengabe gaude aipuz beterik. Horregatik, ba, nire piezan, Pablo, Paulo Tarsokoa gertzen da Junger, baina baita esaldi bat kalean aurkitu dana edo entzun dudana eta entzuten diodanean emakume bati esaten gaur gauean etxean lo egiten utziko diot, baina bihar joateko esango diot. Eta orduan nik pentsatu da, nonbait sartu behar dut. Hori esan nuen, akademian sartu nintzen diskurtsuan, trapuketari bat bezala sentitzen naiz, ez harrapatzen ditut, batzuk kalean edo metroan, eta beste batzuk, bai, ba, tel, tesalonikarren gutuna etik dator. Bueno, bilduma salbatzen, saiatu naiz, behar da, pandemiari atera zenion pieza bat, ez? patxik ondo dion bezala obra hau nola bait pandemirekin dago loturik izan ere batzuetan demora gutxi behar izaten dut pieza baten lehen bertsioa idazteko inoiz ez ditut bukatu zaten maten lehenago esan dudan arrazoiagatik baina bilduma asko kostatu zitzaidan nik banuen esaldi hori buruan logikoa da, gure adinean eta seme laberik eduki gabe, ba, zer egin behar dugun gure bildumarekin, eta nik ez nekien zer egin, eta lako batean konturatu nintzen, obra hori loturik zeuela erentziaren kontuarekin. Eta pentsatzen honan bi hauek, e, oinordoko bat bilatzen ari dira. Ez zielako inortaz fidatzen, Bernak dio Bilduma batzuk babeste askaini izkibute eta Hektorrek dio, baina ez gara fiatzen estatu ez, zegertaten da, zegertatzen dagun batean politikari batek erabakitzen badu obra bat edo autore bat inmorala dela. Bereik nahi dute, norbait aurkitzea pasio berberarekin eta uh, aldi berean erabaki berbera badakitelako bilduma bat azken baten erentzia bat dela eta ez dela opari bat obligazioak ezartzen dizkizulako ez delako bakarrik kontserbatu behar bestela seguritateko konpainia bati emango zenioke beraz egia da emeretzi garren urtean, hasi nintzela gauzak ikusten, eta lan hori, edo lehen bertsioa, ba, etxealdiko lehen astean bukatu nuen, lehen egunetan batzuetan, erabiltzen dizkiet, nire piezak lagunei, dozagunei, lehen kritika bat izateko, Bai, honetan bidalketa handiagoa eginuen, no? Bizi arrasto bat balitz bezala eta jende asko jaso zuen esateko bezala begira lanean jarraitu behar da, irtengo gara berriro, elkartuko gara berriro. Eta beraz, egunero beti egongo da loturik gara hartan gertatu zitzaigunari. Egu asko egin dituzu. Eta pentsatu zuz, bueno, zer eh, bururatu zitzaion idazlari, baina pieza horiek itxita daude, kristalizatuta daude. Zuk nola heltzen diezu testu hoiei Jartzen zaila, jartzen zala haien larruan, haien garaian. Bueno, nire egokitzaile egokitza bezala egiten doan lanean bide desberdinak erabiltzen ditut. Bede de el diablo cojuelo egokitu dut rum izeneko payaso catalan batzuentzat. Han, bueno, baiek jaso dute proposamen bat klasiko bat egiteko eta haiek payasoak izan da ohore bezala, oro ohoretzat hartzen duten pentsatzen dute, bueno, gure bilobek pentsatu ezaten ez naizela paliazua bakarrik izan eta klasiko bat ere egin dudala. Beraz hori ere, etorkizuneko kultura izan behar da, eta bai barakaldon ikusi zen, eta lan zorragarri bat egin zutan eta nik ekar pentsiki bat egin nuen. Alegia, kompainia, pa, paiazoen kompainia batek egin behar zuen testu hori, eta nire aukera eman zidan, Diablo Kojeloren historia kontatzeko batetik, baina bestetik, kompainiaren historia ere kontatzeko porrot guztiekin, paiazoen kasuen porrota hor dauelako, beti ere saietzen dira zen eratzen eta porrot egiten dute, orduan aukera maten ziaten bi jolasoiek egitea eta klasikoa beste leku batera eramatea. Denbora batean, niretzat oso garrantzitsuak izan ziren egokitzapen lanak eta privilegio bat izan zen niretzat hainbat bersio egin dituen lehendabizikoa klasiko batena izan zen el monstruo de los jardines kalderon de la barkarena. Mundu guztiari gomendatzen dizuet irakurtzea testu zoragarria delako titula bera, El monstruo de los jardines. Eta gero, egin un, La vida es sueño. Literatura universaleko katedral handi bat dena. Eta loperena, La dama boba, eta fuente o juna, egin nuen, eta libre bat egin dut baita ere zerbatez el kolokio de los perrosena, el rei liarrena ere bain. Noiz baita esan dut egokitzailea itzultzaile bat dela. Nola bait, kontua da, zubi lana egitea, beste gari bateko testuaren eta gaur egungo ikuslearen artean. Eta gaur egungo ikusleari ez zindiozu bakarik eskaini testuan bertan aurkitzen dena, Hau da, egokitzapen bat egiten denean, topikoki jotzen da gaurkotasun handiko testua dela esatera. Eta orduan, egokitzailaren eta konpainiaren lana saiatzen da azpimarratzen gaurkotasun hori. Eta beste guztia zentrifugatu egiten da. Aldiz, niri iruditzen zait, garrantzitsua dela kasu egitea ulertzen dugunari, baina baita ulertzen ez dugunari ere bai. La lenguan pedazos idatzi nuenean, aktorekin izketan agertzen zen kontu hori e, feminista izan daiteke Jesusen jarretza hori nik esatenen ez erabili gaurrongo kategoriak beste garai bateko personaia batekin ze orduan pertsonaia hori erabiltzen ari gara gure gaurko gatazketarako. Hau da, Teresa da Jesus barkatu interesgarria baldin bada, interesgarria da ez bakarrik ezagutzen duen agatik baizik eta ezagutzen ez duten agatik ere bai, onartezina den agatik ere bai. Eta behar bat da Iraganeko testu batekin lan egiten dugunean, kasu egin behar dugu ez bakarrik ez, ez, ulertzen dugunari, baina batez ere ez ulertzen ez dugunari horrek pentsarazten digulako gehiago, auker handia dalako. Elmoso los jardines, Calderón, el jardín de los monstruos ere oso polita izango zen. noiz baita relazionatu duzu aur antzerki lan batekin. Hori irratian eman zen, oker espanago laserren, eta Radio Nazionalean ere bai, ez parte hartu zenuen ez, irratia ez zaitu interesatu, ez altzaizu tentatzen erratiak. Bueno, zango duzer bai, el elefante ha okupado la katedral lanari buruz. Nek asko maite nuen pertsona batek, nire koñatu Pedro, bueno, musika egiten zuen, Miguel nire semea, ikastera zi joan piano, baina ez geneukan pianorik, berak bazuen, piano vertikal bat eta eskatu nion, eta esan Bale, utziko izut, pianoa, baina idatzi mesedez aurrentzako obra bat. Nik gure da pasatzen duen urbanizazio baterako. Eta pianoa hartu genuen, demora pasatzen zen, ez zitzaien ezer bururatzen, eta berak gobrara zizidan, haizu, zordi dazu obra bat. Horan burratu zitzaidan bat elefante bat, sartu dela katedral batean, eta zin dela irten asko azi delako, eta biharamunean turista norbegiar batzuk datoz, eta irt, atera behar da, elefanteak katedraletik, norbegiarek sarteko aukera izan dezaten, arazori gabe katedralek usteko, ordan iturgin bati deitzen diote, ez dakit ezagutzen duzuen miraren testu txiki bat. Uste dut, albazateko bikote bat dela, ume bat dute, baina norbegiarra jaiotzen zaie. Onartzen dute, baina bigarrena ere norbegiarra jaiotzen zaie, eta lau ume norbegiar dauzkatenen, bal, bazeteko hoiek gaston eskatzen kezkatzen. Mira handia zen bai. nire piezatako batzuk irratira eraman dira, baina zuk ikutu duzu. Bai, bai, eta orain badut proposamen bat ere, egun urte aurten betetzen dituen irrati baten atletik, eta berez komprometitu naiz. Eta goratu didazur lan bat egiteko daukadala. badut ideiaren bat, baina ez da, ez da arraza. Bestalde, badago zerbait oso teatrala irratia, nik maite dut irratia. Nik e, nera beha gaztean asko gustatzen zegan gaueko irrati saioak entzutea, loko dela kolina eta... Irratian aktorek irakurri egiten dute, azkenen orduan ez zai etestu aldatzen. Ni uste dut irratian hitzak izugarrizko gaitasuna duela. Baina, bueno, horri ekin behar dio talik eta azkarren. Eta irratian, Bueno, irratian bitarteko egokia izan daiteke zure hitzerako. Zure antzerki gintza eh? oso garrantzitsua da, testua oso garrantzitsua da, beti, bueno, egoten dira kanpoko zarata batzuk, batzuek isiltasuna erabiltzen dute, irratian horrego sondo funtzionatu dezake eta zuek ere irratian kabitzen ez diren espazio estenikoetan inbaditzen duzu itza Beraz, irrati gintzara pasatzen zarenean plus bat egin behar da, ez? antzerkia edo antzerki badago zerbait oso interesgarria dena. Eta da, itza, teatro itza, antzerki itzak balio duela, bai artea eta baita lekua ere adirazteko. Alegia, teatroa gertatu egiten da. Eta horreotik, literatura dramatikoak Edulik. ekartzen du bere gainetik dagoen zerbait e, gainezka egiten dion zerbait gertakari bat da itza ahoskatu egiten da eta beraz gorpuztu egiten da jen bakalenek dio aktuale honek dio Shakespearean itzak ez daudela idatzita bakarrik komunikatzeko, baizik eta aktorea jartzeko ikusleak jasotzen duen egoera batean. Hau da, ez esaldiak bakarrik, baizik eta egoerak. Hau da, ikusleari hitzak baino gehiago egoerak ematen dizkiola. Niri hori oso esanguratsua iruditzen zait irratean bakarri daukazu hitza auskatutako hitzak eta gai dira hitz hoiek izugarrizko irudiak pizteko esperientzia ikaragarriak ernarazteko entzulengan aktorea gaida da ikusarazteko begiek ikusten dutena. Eta espero dut enkargo hori bete alizatea. Uztut zer lasarren eman dutela orain berzio bat duela azte bat, edo bi aste. Eta Hori da, ba, aurkeztu or dutena, elefante, bai? Az, nekien. Radio Nazionalen ere badago. Hau egintza teatrala da. Filosofo bat, matematiko bat, antzerki kritikari bat, kazetaritza lanak egiten, honi garrantzia ematen, nolabait, kritiken berko da gero zuk zer iritzi daukazu antzerk egintzako kritikoa iburuz? Zuk baluriari ipintzen izkiozu hitzak arrazoizkoak dira, Zer, zer uste zer egin dezak antzerke gintzako kritikak Bilbon, kritikaririk ez dagoen leku batean? Bueno, kritikari batek galditzen dit, zer iritzi duen kritikari buruz, Ba, izu horrezko iritzi sendoa daukat, ona daukat. Bai, zein zen, Maria Luisaren kritika barakaldo dagoena, Oso kritika ona izan zen. Ba, ia, ikaragarri gaizki, dana gaizki atera zen. Gertatzen da, galdera horrek kinkalarrian jartzen zaituela. Ba, koitza, bueno, eta eskarpetaren posturan jartzen zarete. Edo, bueno, kritikoak noski persona zoragarriak zarete eta zure elbidea esaten baia zu bialiko izut urdai azpikoa Lena hau esan horren diozunarekin lotuko dut testuak badakizkela gauza batzuk autoreak ezakizkenak eta kritikari bat ikusle bat da baina privilegiatua benetako kritikaria baldin bada, eta ikusarazi e, zaitzake gauza batzuk, zure obran daudenak, baina zuk ezakizuna. Nik uste dut kritikariaren lana oso zaila dela. Eta nik batzutan ikuskizun batera joetan ez galdetzen dien nire buruari kritikari banintz zer idatziko nukeen edo dantzakitera jango litzateke, kritikariaren lanak nolabait egongo litzateke bi ardatzen gurutzean, Guru, em, ardatz batikala, da kasu honetan antzerkiaren historia. Horren kritikari batek oso ondo ezagutu beharkorruke antzerkiaren historia, baloratu ahal izateko zer berezitasun edo zer desberdintasun daukan obra batek. Beraz arte horren ezagutza ez zin hobea eduki beharko luke, baina bestetik bere garaiaren ezagutzaile handia izan beharko luke, airean dagoenaren ezagutzaile handia. Hau esan da, ni bueno, biok gure lanetan, bueno, zu filosofo bat zara. Gure lanean, Walter Benjaminen menpe gaude askotan aipatu dugu, gaur horretzaldean, Benjaminek, Benjamin kritikaria izan zen, kritiko bat izan zen, bera bere pentsamenduan kanpokoen lanak entzuten zituen Alemaniako romantizismoaren kritika kontzeptua egin zuen eh, lan bat eta esaten zuen erromantikoetan kritikoa le, eh, irakurle zabaldu edo edatu bat da. Eskelegelen pentsatzen du adibidez, testuak goratu egiten duzu beste maila batera, Kritikari, kritiko batzuek gaitasun hori dute. Gaur egon, badira, testu batzuk, zeinetan, e, baina kritikak egiten dituen ahaztuak geratu diren obra batzuenak. Alegia kritiko, kritikatutako lanak gainditu egiten du kritikatzen den e, obra. Pedro Bareak eh, egin du testu bat, non autore bat eta kritiko bat topatzen diren, eta ikusten dugu eh, etxai minak direla autore horrek nolabait beti, kritiko horrentzat idatzi duela eta kritiko horrek beti orientatu nahi izaten zuela autore hori bi pertsona horiek beti elkarrengatik gandik ez dira, baina gau horretan mm, bolodiaren etxera joan nahi izaten du autorea kritika zautu nahi duelako. Berak ikusi nahi du nola idazten duen kritika hori, eta bolodiak kritika ona egiten duenean, eskarpari gustatzen etzaiona, orduan berriro egiten du obra uste duelako ikuskizunak espektakuluak ezkutatu duela obraren kalitatea. Bueno, irurok irakazleak gara, zu Carlos irugarrenan Euskal Herriko Unodositatean ikusi behar da irakaskuntzak nolako harremana eh, daukan, antzerkirintzareken. Baina, ahal badut, Benjamina aipatu nahiko nuke, berak dio, eskolak ez luke belaunaldi batek beste amenderatzeko leku bat, bi belaunaldi elkar topatzeko lekua baizik. Eta teatroak ere hori izan behar du. amar bat minutu edo izango genituzke zuen galderak egiteko, nahi baduzue. Denbora muatu dago, beraz hasi... zirkoan ilusionistek prestatuta bitze dute be. Ez du inork ez esan nahi? Nik majorgari eskarrak eman nahi dizkiot obra asko ikusi dituelako edako filma bat ikusi dut el diago ikusi nuen barakaldon eta zora garria izan zen Eta um, pentsatzen dut uh, zora dela matematika irakasle batek antzerkigintza egitea. Horrein humanitateak abandonatuta daudelako. Eta, aprobetsatuz, niretzat uh, oso garrantzitsuak dira uh, aktoreak. Iguzi nuenean lan hori harriagan esan nuen autore honek eta aktriz nagusia daukaten lotura izugarri handia da. Ora, aktorearen garrantzia eta humanitateen garrantzia. Kultura baliagarria izan dadin, hobe izateko. Txari, eskerrik asko zure galderagatik. Saiatu naiz laburra izaten. aktoreari dago kionez. Niretzat, aktoren artea da, teatroa. Niretzat, eh, hain zuzen ere, topak eta konfliktibo bat gertatzen da aktorearen eta ikuslearen artean. Eta gertatiteken gauzarik eh, onena, agertoki batean zera da, eh, ikusleak sentitzea bere doblea dauela agertokian. Teatroa aktorearen artea da eta behar bada gogoratu behar da Jorge Luis Borjasek teatroa azazaten duena. Berak dio teatroan persona batek, aktoreak eh, itxurak egiten du ez dena izateko eta beste batek itxurak egiten ditu sinestekoa. Beraz, aktorerik onenak gai dira konplizitate hori lortzeko. Hor dago Ramon Barea eta hori egiteko gai da. hainbat pertsonaia izan da, eta bera gai da hori sinezgarri bihurtzeko Ramon Barea astu egiten dugu, eta transfigurazio hori lortzen du. Eta zeratik da hori garrantzitsuena. Eh? Ikusleak konturatzea bere doble hor dauela. Ba, antzerkian, ametxetan bezala, topatu dezakegulako izan nahiko genukeena. Izateko beste posibilitate batek topatuko genuke. Eta bi osagai funtsezkoak dira aktorea eta ikuslea beste guztiak lagundu egin behar diegu. Topaketa hori gertatu dadin, topaketa konfliktiboa delako. Aktoreak beti gauza asko eman dizkiate, Ramon, Pepe, Ana, Blanka. Blankarekin lotura oso daukat. Ni idazten egin nintzen buruzko diskurtsoa pentsatu nuen egunen batean hau e, spektakulu bat izan daiteke eta hasi nintzen blanka imaginatzen eta esan nion gau hartan esan nion gustatuko litzateke egunen batean hau antzerkira eramatea eta esango ditzuet pandemia gertatu zela eta etxealdian mm, bitartez elkartzen ginela eta hasi ginela imaginatzen obra hori. Beraz, Blankaraken lan egitea zoragarria izan da, esperientzia oso berezia izana nintzen, el kartograforekin, Jose Luis eh, García Perezekin baitera, humanitateak. Haime, amazazpi urte nituenean, kogu egiten ari nintzela. Zientziak egiten nituen, baina matxinatu egin nintzen banaketa horrekin, zientzia eta letren arteko banaketarekin. Ero egin matematika ikastea, baina baita filosofia ere. Matematika autonomoan eta filosofia uneden. Nietzat, matematikako oso garrantzetsuak dira enziklopedia britanikoak dio matematika dela ea ondo esaten dudan egitura ordenaren eta arlazioaren zientzia dela eta nintzat hori ere antzerkia da Oda da, arremanetan jarri barituzu osagai batzuk, antolatu eta lotu behar dituzu nola baita. Niretzat matematika da bilaketa bat, alik eta espresio eh, simplena, realitate konplexu batzuena zuena, eta horrek benetan ez zi egin nau izkuntza funtsezko baten bilaketarako, baina jakina matematikak ez dizu Ezer esaten mm, adiskidetasunari buruz, edo Nik uste dut izaki bakoitzak beste guztien erantzun kizuna duela, baita jaio ez diren nena eta aspaldi joan ziren nena ere, eta matematikak ez ditu horretaz ez zer esaten, ez fizikak ere. Orduan, pentsamendua, edo filosofiak, beti ere galdera berberetara eramaten zaitu, edo literaturak eta historiak, arteak, Ez diat inoiz azken, esal, azken erantzun bat ematen, behin betiko erantzun bat, baina beti eh, interperatzen naute eta bi belaunileak topatzen diren leku horretan, oso garrantzitsua da humanitateak erdiguneen egotea. Hori ezin bestekoa izango baita, iritar kritikoak eraikitzeko hori behar baitugu, bizitzen jarraitu alizateko. Humanitateak behar ditugu, arrasistitzen jarraitzeko. Eskerrik asko. Galdera bat neukan silenzio lanari buruz, Blanca Portillorekin. Momentu horretan, pentsatu noen, Juan Mayorga, Jose Sakristanen kintako sortzaile bat dela, Oda silentzion zeuen testua oso-osorik kalibri horretako sortzaile baten zela. Orain zu ezagutzeko aukera izan dut eta galetu nain nizukea zure garaiko gizon bat sentitzen zaren. Eskarik asko, aida da, esku zabaltasun haundiz deskiribatu nahuzu. Ez dut naure burua ezagutzen, arretratu horretan, baina silenzio hori dago kionez, gogoan dut, esan ziatenen aukeratua izan zela, arretzalde hartan bertan gazaltari batzuek galetu ziaten, ea pentsatua neukan zertaz egin nire diskurtsoa, eta pentsatu noen hitz egin behar zela nire ustez, nire lanean dauen lan garrantzitsuna, hitz garrantzitsunari buruz isiltasuna da mm, oso garrantzitsua delako antzelkigintzan iruditu zen isiltasunak eta obra horrek aukera maten zuela gauza askori buruz hitz egiteko hemen aipatu ditugun gauza iburuz, adibidez. Eta uh, zure galerak gainezka egiten dit, benetan nik uste dut uh, bai gara honetako pertsona bat nahi zela, baina aliberean denok daukagu nola bait uh, obligazio bat denborarik gabekoak izateko Eta esan nahi gure denboraren korronteari aurka egiteko, Bazter batera joan eta gure garaiari begire da kritikoa egiteko, ez dakit honela erantzuten dizuten. den. Alegia. Benjamik nahi zuen bezala gaurkoak izan behar dugu, bai. Baina aldi berean e, denbora gabekoak ere, bai. Benjamik nek irakatsi dit, etengabe jarrera kritikoa eduki behar dugula. Geure burutik hasita eta uh, Benjaminak irakatsi dit, nek deskonfiatu behar duela edo zen esalditaz. Nik hitza daukada baldin badauka. Eskerrik askoa ida, berro daitzu linguru bat egin dut, ez nagilako zara erantzun. Eskerrik asko. Bueno, denboratik hanpogau gaude Eta eskerrik asko mundu guztiari, eta bat ez zere, emengo Pedro Tajuani Nik ere eskerrak eman nahi dizki eta alondeiko guztiei aukera handi bat egin dutelako, aukera handi bat eman digutelako, onelako topaldi bat egiteko. Batez ere interesgarrina da, zer gertatzen den entzulen baitan, edo zein delari guk esan dugunaren balioa, pertsona batzuk, seguraski, Itz hauek le leku interese garrioetara, era mango dituzte eskerrik asko, entzutegatik, Pedro tapatxi eskerrik asko hemen egotegatik, eta espero dut makilian ere alabatxoari erakustea eta esatea zer balio duen eskerrik asko.